Axular lizeoko jangelan egunero 700 ikasle eta irakasletik gora bazkaltzen dugu. Jangelan sortzen diren soberakinak murriztea gure helburua izan arren, egunero sortzen diren soberakin hauei bigarren bizitza bat ematea funtsezkoa ikusten genuen. Axula lizeoan, gure pertsona ereduaren lanketa horren barruan, argi genuen jasangarritasuna eta ingurumenarekiko gure ikasleengan sustatu nahi dugun jarrera hori dela eta jangelan genuen egoera horri irtenbide bat eman behar genion. Horregatik, Auzolan Fundazioaren Stop Gosari proiektuaren babespean dohaintza sistema bat martxan jarri dugu, zero xauketa izenekoa. Auzolan Fundazioa sortu zenetik, 2021 batean, erronka nagusienetako bat izan da Stop Gosea proiektua. Stop Gosea proiektuan lantzea nahi duguna da, batez ere, xahurgarri egoeran dauden kolektiboetara, janari osasuntsu, osasungarria eta iraunkortasuneko irizpideekin eginda dagoena, eta hortan kokatu da Auzolar ikastolakin landu izan dugun proiektu hau. Proiektu honen helburua jantokian sortzen diren soberakinen kudeaketa hobetzea da. Hauen berrerabilpena eta aprobetxamendu arduratsua sustatuz, Gipuzkoako elikagaien bankuaren bidez beste erabilera solidario bat emane. Proiektu pilotu honek Maite Lopezen gradu amaierako lana du abiapuntu. Maite, Baskulinari Zenterreko ikaslea da, proiektua aurrera eramateko ezinbesteko erakundea. Bueno, pues Basculinary Center lleva varios años colaborando con Auzolan un poco en proyectos para mejorar la sostenibilidad del comedor y en este caso pues queríamos entender todo el funcionamiento, ¿no?, del proceso y trabajamos un poco en el diseño de las propuestas para poder aprovechar la mayoría del excedente y que además ese excedente pudiese ser donado. Proiektua aurrera eraman ahal izateko, aurreko ikasturtean Maite gure ikastolara etorri zen. Gure jangelako funtzionamendua bertatik bertara ikusteko. Hainbat hilabetez, jangelaren soberakinean neurketak egin zituen, eta osasun araude guztiak betetzen zirela egiaztatu ondoren, donazio sistema hau martxan jarri genuen. Hasteko, soberakin hauek sobratzen direnean egiten dena da temperatura hartu, ea betetzen duen 50 gradu minimo, eta hortik aurrera ontziratze prozesu bat dago, etiketatu egiten da, eta etiketatu eta gero izozkailura pasatzen dugu eta almazenatu egiten da. Horrela, astean birritan etortzen dira entitate hartzaileak, kasu honetan Gipuzkoako elikagai bankua, soberakin hauek jasotzera eta komunitate sozialetara eramateko behar duten pertsonei jaten emateko. Elikagaien birbanaketa prozesu honetan, hauen segurtasuna oso garrantzitsua da, eta validazioan irizpide batzuk hartu behar izan dira segurtasun hau bermatzeko. Alde batetik, janariak temperatura egoki bat eduki behar du, inoiz ere ez da jaitsi behar 50 gradutik behera, hori gero izoztu ahal izateko eta donaziorako erabiltzeko. Elikagai mota guztiak ere ez ditugu ontzat ematen birbanaketa egiteko. Hau da, kalitate organoleptikoa ere kontutan izaten dugu, eta adibidez elikagai hotzak, entzaladak edo postreak, ogia, olako elikagaiak ez ditugu donaziora bideratzen, eta beraz donaziora bideratzen ditugun elikagaiak dira, elikagai beroak, 50 gradutik gora mantendu direnak eta jantokitik atera ez direnak edo zerbitzura atera ez direnak, hau da, manipulatu ez direnak eta bandejetan ikutu gabe mantendu diren elikagai horiek. Gipuzkoako elikagaien bankuari eta bertako bolondresei esker proiektu hau egunerokoan gauzatu ahal izan dugu. Kolektibo zaurgarriei gure laguntza eskainiaz.
Qué más lujo que recibir una comida ya hecha, que la puedes llevar a personas que la necesitan, que incluso no tienen a veces facilidades para cocinar. Algunas veces la llevan directamente desde el solar a la asociación que la va a consumir. Pero hay otras veces que no es posible, entonces se lleva al banco y ese mismo día va una asociación a recogerlo, se lo lleva y cuando ya lo consumen o lo pueden trasladar a otro recipiente, nos devuelven los recipientes a nosotros. Zer xauketa proiektuak jasangarritasuna, hezkuntza eta gizarte konpromisoa uztartzen ditu. Ikastola jantoki eta gizarte erakundeen arteko lankidetza sendotuz.